Eutsi Goiari. Egun honetan txeain justu, nire bizitza aldatu egin zen honetik bikainera, eta gero ezin okerragora. Harrituta, segituan ulertuko duzue. Hemendik hasiko naiz, Sharon Spitz naiz, eta hau da nire eskola. Bai? Hauek nire eskola lagunak dira. Eta hau naiz ni. Zer, baduzue dantza laguna eta ez didazu esan? Nik joan nahi nuke, baina ez dakit dantzan. Egia, ez daki. Pixao jalarekin gabiltzenetik ezagutzen dut Connor. Etxe. Eunezkoak erabiltzen zituen alergia zien bestelakoei. Niri hain zuzen. Ordutik jasan izan nau. Esan, Connor, ez dakizu dantzan ala ez duzu egin nahi? Bueno, bietatik apur bat. Ni alde Jonsen zain nago. Noiz eskatuko te dit. Ez dut ulertzen, ez duzu mirik? Erabili ba, zer duzue? Goga ikarria da inpasiboak izatea. Maria Jon, gauzak argi eta garbi esaten ditu beti. Hori txarra da batzuetan, baina gehienetan ona. Eta gainera erabat ausarta da. Paraxutismo egiten du, helieskia, haitz eskala da. Aipatu edo zer gauza eta baietz egin. Eta ni eraman oin hau batzetik gainera.